Lagune gainera heltzen ari gara. Akitua naiz. Bainan, zer bista zabala. Zuk egazu, mendiak zoin ederrak diren. Begira ezazu. Bai? Hemen, Artza mendi. Hor, urtsuia? Eta antxet, baigura. Ja, ikus ezazu itsasoaren urtina. Hauk herri politak. Endaia? Ziburu? Doni bane? Eta miarritze. Zoin urrun ikusten dugun iparaldean. Harrigarria, aturri ere ageri da. Gozen! Hegoaldea zein patarra den. Begira, bera, ibai ziloan, tipi-tipia. Zinez baietz, gure herria munduko ederrena da.